De Broglieren postulatua aztertuko dugu. Bueno, De Broglie bere postulatua aurkeztu zuenean, aurkeztu baino lehen, izatez aurkeztu zuen 1924 urtean, ja nahiko arrakastatsuak ziren Einsteinen erlazioak. Bere efektu fotoelektrikoa aztertzerakoan, efektu fotoelektrikoan lotutako esperimentuak aztertzerakoan, argiaren ezaugarriak aztertzerakoan, Einstein ikusi zuen nola argiak bere uinaren ezaugarriak izateaz aparte, baita partikulen ezaugarriak zituen. Ze efektu fotoelektriko hori aztertzeko ezinbestekoa zen uina multzotan banatzen dela kontziatzea eta multzoi fotoiak deitu zion eta fotoiak partikulen ezaugarriak zituen. Orduan, bazegoen alako uinak eta partikulen aldiberekotasun bat argiaren kasuan. Eta hori horrela izan da, planteatu behar zen, bi uinen ezaugarriak eta partikulen ezaugarrien arteko erlazioak, eta hauek dira Einsteinen erlazioak. Uinen ezaugarriak zehazteko ezinbestekoa da zehaztea uinaren maiztasuna eta uinaren uin luzera. Eta maiztasuna partikularen energiarekin, kasu honetan fotoiaren energiarekin, era honetan erlazionatzen da. Fotoiaren energia da berdin h barra bider omega. Non omega hori da fotoi horrekin lotutako uinaren maiztasuna. Gero bestaldetik, lambda edo uin zenbakia, bipisati lambda, fotoiaren momentuarekin dago erlazionatuta. Momentua da berdin kasu honetan fotoiaren momentua da berdin h zati lambda. Lambda da fotoiarekin lotutako uinaren uin luzera. Eta, zer esanik ez, hemen txakartzen den E eta P, fotoiaren energia eta fotoiaren momentuak, ez dira nolabait independenteak, haien arteko badago erlazio bat, ez? Eta kontutan hartzen badugu, fotoiak argiaren abiaduran edatzen direla, orduan adierazpen erlaztibista erabiltzen badugu, orduan fotoiaren energia dugu fotoiaren momentua bider C. Kontutan izan da fotoiaren masa 0 dala. Eta hementxe ordezkatzen badugu, hementxe goian ditugun erlazioak, orduan horrek nolabait inposatzen du omega eta karen arteko erlazio bat. Beraz, hemetik ateratzen dugu omega hori dala K bider C. Edo omega horren ordez jartzen badugu bi pi zati T eta karen ordez jartzen badugu bi pi zati lambda, orduan hemetik ateratzen dugu C hori dala lambda zati T. Beraz, nolabait ateratzen dugula da fotoiaren abiadura, C hori dala fotoiarekin lotutako uinaren fase abiaduraren berdina. Beraz, nolabait dana lotzen da eta hori dela eta honek Einsteinen erlazioak, bazeukan bere arrakasta. Orduan, urte batzuk pasatuta gero kontuan izan fotoiaren efektu fotoelektrikoaren esperimentua 1905 izan zela, orduan, urte batzuk pasatuta gero, De Broglie planteatu zuen idei printzipioz nahiko simplea dana. Zergatik aplikagarriak izango ziren, hementxe, zergatik aplikatu bakarrik fotoietarako eta ez edozein partikuletarako. Fotoiekin badaude lotuta uin bat, eta gian edozein partikula bat, eukilezake uin bat lotuta. Ze mototako uina? Ez zuen erantzun galdera horri, zekien zenolako uin bat izango zen, baina postulatu hori planteatu zuen. Partikula guztiekin, uinak elkartuta zeudela. Orduan, uinak eta partikulak nolabait lotuta zeudela. Orduan, horretarako, partikulen ezaugarriak ezagutzen dugu, badakigu aztertzea, genekien aztertzen partikulen ezaugarriak, baina ze nolako uina egokitzen ditugu partikulei. Horretarako hementxe agertzen den Einsteinen erlazio berdinak erabiltzea proposatu zuen. Hau da, partikula batekin lotutako uinen maiztasun angeluarra, partikulen energia zati h barra izatea. Eta gero bestatik partikulekin lotutako uinen uin luzera, h zati partikularen momentu lineala izatea. Momentu lineala, h zati, momentu lineala da masa bider abiadura. Orduan, era honetan, kalkulatu dezakegu zein den partikulen ezaugarria jakinda, zein den partikula horrekin lotutako uin zenbakia. Zer esanik ez, uin luzera edo uin maiztasuna. Hau postulatua
hau ez zegoen inolako esperimentuekin lotuta. Ez zen ikusi inolako partikulekin lotutako uinek ez horrelakorik ere. Baina bera, olako ideia bota zuen. Hemen ikusten dugun bezala, zenbait eta abiadura txikiago izan, orduan horrekin, edo zenbait eta masa, partikularen masa handiago izan, orduan horrekin lotutako uin luzera, handiago izango dugu. Horregatik, hementxe egiten baduzu ariketa txinple bat, eta hementxe ordezkatzen baduzuen, nahiko arruntak diren abiadurak, gunerako abiadurak, metro zati segundu batzuko abiadura, 2 metro segunduko abiadura. Gero, edozein partikula bat egin lezaken masa batekin ordezkatzen badu, gramo edo kilogramo batekin, orduan, ateratzen zaizuen uin luzera, begiratu, da itzelezkoa, oso handia. Eta agian pentsa genezaken, agian horregatik ez dugu ikusi horren handia izan da, agian ez dugu ikusi esperimentuetan, esperimentu ez dira ikusten partikulekin lotutako, eguneroko gure ingurunean ditugun partikulekin lotutako uinen ezaugarriak agian ez ditugu ikusi. Baina zer gertatzen da masa txikiak direnean eta abiadurak handiagoak direnean, txikiak direnean, edo agian zer gertatzen da batez ere partikula masa txikiak direnean. Orduan, kasu honetan uin luzerak txikiagoak egiten direla. Bueno, izatez berak idei hori planteatu zuen eta postulatu daten bidez eta elako postulatuak, olako ideiak, ez daukate inolako baliagarritasunik ez bidea esperimentu batekin konprobatzen edo baieztatzen. Beraz, horren zain geratu ziren.